Hemen txen gaude jarraipenean. Bia egurra ematen, eo ez. Oh, Doctor's Quarter. Yeah, motherfucker. Dorothy. ¡Joder! ¡Menudo tiro! Mierda, mierda, mierda. ¡Gii! Esaten zuen X-Way. Ai, bueno, hementxe ikusi oza, sinonumako aurrengo partida, higo duela. Eta aurrengo batean, estrategia hobea batekin, etorriko naiz, hau izan da un fail total ezetena, oza, ikaragarrizko akats bikaina, beraz, urrengo arte, maio, urrengo beste zezello, chiquito, que guai.